Bai, egunon. Vale, perfecto. Bueno, egunon guztiei, mila esker gauz honetan honegana gerturatzeagatik. Ni Iñaki Saiar naiz, Gipuzkoako Industria Ingeniarien elkargotik nator. Han teknikari papera egiten dut. Eta, bueno, eskertu nahi dizuet hasi aurretik ikastetxeei, zientziaren izenean eta aurrentzako egiten dezuten lan horregatik. Udalari eskerrak ere eman nahizkiot, seminarixuko ateak irekitzeagatik jardunaldi hau egiteko, eta noski Laida eta hizlariei mila esker gurekin jardunaldi honetan egoteagatik. Guretzako bergaran egotea, zientziaren inguruan horrenbesteko historia duen herri honetan egotea, oso pozezko ekintza da, eta, bueno, badakizute hemen Eluiar anaiek wolframioa aurkitu zutela, eta zientziaren inguruan betiko tradizio hori mantentzeko eskatzen dizuet, eta egiten dezuten esfortzua ere eskertzen dizuegu asko. Rosa Errazkineri hitza eman aurretik, laboratoriumeko Rosari hitza eman aurretik, eskertu nahi dizuet ere zuen 10. urteurren honetan, parte hartzeagatik eventu hau antolatzearekin. Eta esan nahi dizuet, ingeniari bezala, guretzako oso importantea dela emakumeekin kontatzea. Ingeniariak gea, zientzia eta eguneroko bizitzaren arteko zubia gara, eta horretarako emakumeak behar zaituztegu, eguneroko bizitzan behar zaituztegun bezala. Beraz, emakumeak zientzian, eskerrik asko honelako ekintzak antolatzeagatik. Rosa, nahi dezunean? Egunon guztioi eta eskerrik asko zuei Gipuzkoako Industria Ingeniarien elkargoari, emakumeak zientzian ekimenari, solasaldiko moderatzaileei eta hizlariei, eta nola ez ikastetxeei. Zue gabe, hau ez litzateke posible izango eta. Guretzat hori bada, zue guztio gaurkoan hemen bergaran egotia, 10 urte hauetan eta aurrerantzean egin bezala elkarlanean zientziari ateak zabaltzen jarraituko dugu. Gizartea zientzian murgiltzen. Mota honetako ekitaldiak oso garrantzitsua dira horretarako. Gaur egun berezia da, jakingo duzuenez, emakume zientzialarien nazioarteko eguna da gaur. Emakumeok zientziaren alorrean rol garrantzitsua jasotzen dugula aldarrikatu nahi dugu. Eta horren adibide dira gaur hemen ditugun emakume ingeniariak. Beren alorrean erreferente direnak. Beraiek ingeniaritzak zertan datzan, sektorean dauden lan aukera desberdinak eta emakume ingeniariak etorkizuneko erronkei aurre egiteko izango duten garrantziaz hitz egingo dute. Orain Laida, San Sebastiani Entrepreneurship teknologiako koordinatzaileari, Mondragon Unibertsitateko irakasleari eta mainguruko moderatzaileari eman nahi nioke hitza. Az dadila, solasaldia. Txalo bat ere baitza. Egunon guztioi, entzuten da? Bai, ez? Bueno, mila esker sarrera honengatik, beste urte betez ere bai eskerrik asko ingenieritza elkargoari gonbidatzeagatik horrelako ekitalditxo batean parte hartzera. Eta mila esker Ani, Sara eta Izaskon gurekin gaur egongo diren ingeniari emakume bikain hauei. Bueno, pasatziaten eskaleran esaten zuen, hasi zaiten Laida zure burua aurkezten, pero es un poco feo hasiko gea hizlariak aurkezten, eta gero elkarrekin ezagutzen jungo gea pixkatxo bat. Hemen dazkagu, 3 emakume, gaur egun mundua aldatzen ari direnak, seguraski Iñakik izan duen bezala emakumeak izateagatik ere bai, baino ingenieriak izateagatik ere bai. Ingenieru hitza, bai, ingenio, tenemos ingenio, bai, gauzak konpontzeko. Arazo bat ematen digute, eta arazo horren irtenbidea bilatzen hasten gea, askotan eskatu gabe. Como nuestros maridos, nuestras mujeres, pues, se me ha roto, no sé qué, te pones a hacer. Ez? Hola, gauzak daukagu jokabide hori normalean. Eskutartean hemen, Ani, Sara eta Izaskun horren 3 adibide dira. Gaur ezagutuko dugu, nola hasi ziren hontan, bai, zergatik aukeratu zuten ingeniaritza, ziur aski, ingeniaritza buruan eduki gabe, bere garaian, ez? Ani, Sara, nahi zuten bezala, Izaskun, zer nahi zenuten izan txikitan? Bueno, kaixo, ezakiten zuten, bale, orain bai, ez? Bale, bueno, kaixo ni Ani naiz. Nik uste esan nula kazetari, aita kazetaritza ikasi zuelako, irakasle, nik uste askok, no? Esate dugula irakasle, baina nor gelditu nintzen, osea, nik enekin zer nahi nuen,
Eta egia da bai ikastola multzatzen gintuzela ingenieritzara, ez dakit zergaiti, baina, bueno, horra asignaturak matematikan, fisikan, kimikan, asko fortzatzen gintuzten, eta horregaiti bukatu nuen ingenieritzan. Baina nik eneukan garbi, enekien zertzen ingenieritza, eta esan nuen, bueno, pues aia boi. Oso ondo, eta egin zenuen ingenieritza industriala, Industriala egin bai, nuen. gero antolakuntzan pixkat espezializatuta. Antolakuntza da, enpresen kudeaketa, gauzen antolakuntza orokorrean. Bai? Hori bai nintzen pixka, eto beti izan naiz pixka eta mandona ordenatzen gauzak, eta orduan hori argi neukan. Organizada. Hori bai. Oso ondo. Bai. Ordea zuk, lehen esan diazu, zuk txikitatik nahi zenula ingenieroa izan, ezta? Bueno, egia txikitan enekala oso argi, baina galdera berri erantzuten, momentu bakoitzen gauza bat erantzuten hon. Niretzako etzan esan gure txoa. Igual zian, zer izango nintzen nagusitan, zeren txikian nintzen, enun hortan bentsatzen. Da gero ja urteak pasala, ikasten zoazen egin asignaturakin, baina ez borondat, ez daizik eta, hain historia ikasi behar, respetuak, ikasi behar dut historia. Venga, matematikako ariketak, venga, eta superpozik matematikako ariketak egiten. Da orduan pixkanaka horrekin gero ja, batxibin plantatzen zea, eta esatezu, bueno, eta orain zer. Eta aita ingeniero zan, baina aitak eretzian, hola, ezerre esaten zertzan zehazki, zaren ikuste berak ere argi ez dakala. Osa, inorkezak argi berez noa doan ingenieritza bat zer dan edo zer lehin dezakezun ondoren. Baina, bueno, kuriositate horretatik eta fisikakin, oso fisikako irakaslearekin, beti galderak egiten, kuriositate handianak eta hortikan, esan, bueno, ingoet ingenieritza industrialak dazka adar pila bat eta ikuste dituzu ingenieritzako eta alde teknikoko asignatura ezberdinak. Eta gero horrek albidetzen dizu ikusten, zehaltzaizun gustatu, zerrez, ea gehiago, hani bezala antolakuntza, hau hola egin behar da. Edo energia, ni beti greta bezala. Pixat, energia berreztagarriak, nola hobetu ezakengon mundua alde horretatik. Eta azkenen hori izan da pixan ere ibilbidea, baina mas deskarte modun eta juten, eta hola, azkenen zazeiten pixat. Bidea. Gero ikusiko dugu, ez, gure egunerokotasunean ze puntutaraino erabiltzen ditugun, bere garaian motibatu gintuzten arrazoi horiek, ze matematika eta fisika dudo mucho, ez? Kalkulagaiak indana. Hori da, Fagor Elektronikan zaudelanean, ez da, eta hor sales manager de, nola zan, el semiconductors, semiconductor sales manager, bai, hor fisika seguraski ez dezu hainbeste erabiltzen. Hanek ere bai ingenieritza ikasi zuen, esan dugu leheno, baina integralak ez dituzu eguneroko bizitzan. Enaiz ez dagoatzen nola egiten. Baina, gure irakasleek esaten ziguten, seguraski zuri, nire garaikide gehiago zea, gure garaian etzan entzuten hainbeste ingenieria izateko aukerak, eta are gutxiago emakumeen artean, entzuten da, bai. Eta ordea guk aukeratu egin genuen. Jo eta adelanto, nire amak esaten zialako txikatutan lista haz ingenieros. Hori esaten zialako. Ingenieros. Ja, gainera hori da, Haz ingenieros. Zure kasua nola izan zen? Nire kasua, nire itxa ingenierua da. Bueno, hasi baino lehen, eskerrik asko antolatzaileei gonbidapenagatik. Niretako berez izan da, ni bergarakua naiz, eta, bueno, hemen egotia, politxa da, Nire itxa ingenierua zan, baina niretzat ingeniero hitza zan, ez dakit, zehola oso urruti zeuana, ez? Eta ez nek izan zer nahi nahan. Ez neuen, ziur, bai arginekan tekniko arloti jutia, ez? Eta gure garai hartan programazioa oso nobeda detxua zan. Eta horrek bai asko erakartzen nintzuela, ez? Eta hortik jo nintzen, informatika, informatika. Eta horrela zen nintzen. Oraintxe Izaskunek, gero sakonduko dugu pixkat bere esperientzian, Lakor ibili enpresan aholkulari, no esaten da, ordezko aholkularia? Kontseilari delegatua. Kontseilari delegatua da, orain esplikatuko diguzu zer dan hori. Baina aipatu du gauza bat, ez? Gure garaian programazioa zegoen garai hartan. Nik teknunen ikasi nunean ingenieritza, informatikako irakasleak lehenengo mailan galdetuzun, nork erabili du noizbait ordenagailu bat? Eta 3 pertsonek altxatu zuten eskua. Gure informatikako klaseak ziren Windows Explorer, new folder, change name, eta horrelako gauzak izen aldatu, fitxategi bati, hori zan lehenengo mailako informatika. Gero pixkat gehiago MATLAB programatzen, eta hola.
baina oso oinarrizkoa. Nire gurasoek erosi zuten ordenagailu bat etxean, kreditu bat eskatuz banketxera, osea, zan sekulako esfortzua. Eta gaur egun ordea, informatika beste puntu batetara iritsi da, mugikorretan daukagu, mugikorretan flipatzen dugu zenbat gauza egin daiteke. Hemen, nun dago Ainhoa? Hemen publikoaren artean, Ainhoa nun dago? Ainhoa, ¿ves? Siempre hay una que se llama Ainhoa. Vale. Ainhoa, zeinek uste duzu egindula posible aurrera pausu guzti horiek? Besteak beste. Norbaitek txibatu Ainhoari bestela. Galdetu ChatGPTri zeinek egindu informatika aurrera egitea, zeinek egindu mugikorrak gaur egun erabilgarri izatea, banketxea, agenda dena mugikorra izatea. Venga, Ainhoa, erresa da. Oso ondo. Ingeniariek egin dute hori posible eta beste hainbestek. Txalo bat Ainhoaren zan, noski baiet, venga. Oso ondo. Hori gertatu da. Eta horietako gauza asko ingenieriai esker izatez gaur hemen, hau ingenieritzak antolatu du. Naiz eta gure bokazioak ikusi dugun bezala beste batzuk izan, ezta? Hemen musikari batzuk dauzka gure bai gure artean, por cierto, concierto Costa Vasca este domingo, eguerdian, bai, nahi bezute gitarra on bat entzun, hemen dakazute ingenieri bat, bokazio musikala zeukana, bai? Eta kompatible da. Bai. Altxatu eskua mesedez, zeinek uste du gaur egun daukala bokazioa ingenerua izateko, argi eta garbi? Norbaitek altxa eskua? Baldin badauka? Ez da ingenieriek. Ez da guk. Zenbagarren mailan da, laugarren... 3 perfecto. Ez kezkatu. Altxatu hemendik, 3 DBH da, orduko no seke DGB, 13-14 urte, ez? Hori da. Segundo guk, no más. Vale, 15, perdón. Bai, perdón. Bai? Nik ez naukan bokazioa, nik odontologoa izan nahi nun, bigarren bupen. Zuek ze izan nahi zenuten? Ni galduta nagoen. Galduta geunden. Orduan, ez kezkatu, zaudeten normaren barruan, matematikako irakaslea etorri baldin bada, esplikatuko izue zer dan Gauss, bai? Gauss, eta hor tartean gaude, los que no sabemos qué hacer con nuestra vida, bai, ez da karrera hasi garenean. Orbeaz, ez kezkatu gaur egun ez behazute sentitzen bokazioa. Ez kezkatu musikariak izan nahi baldin baduzute, izango zarete. Solo hay que esforzarse. Bai? Hori Eta bakarrik. ingenieriai hitzabe oso potolua da. Eta gauza pila bat sartzen ditu barruan, ez? Azkenean, usten dugu ingenieri bat lantegi batean produzioa itzen da bilela, ez da hori bakarrik. Venga, guazen horrekin aurrera jarraitzea nahi baldin badezu, mendakagu zer dan ingenieritza, zure kasuan Lakor ibili enpresan, zer da zuretzako zure ingenieri bezala hor egiten dezun rola? Netako ingenieritza da, lehen esan duzun bezala, arazo bat, erantzun bat emutia, baina bebai sortzia da. Azkenean, ingenierintzan sormen bat dago, produktu bat sortzen dozu, soluzio bat sortzen dozu, zerbitzu bat sortzen dozu, eta gero horren arlo horren inguruan, behar dituan, hobekuntzak behar dituan, edozein aldaketa, ez? Niretako hori da ingenieritza, eta hori aldozu arlo pila batera, edo tema pila batan bideratu, ez? Bai kimikan, bai fizikan, bai informatikan, bai sanitarioan bai. Ingenieritza pila badare. Orduan, gauza da, arlo horietan ze gustatzen jatzun eta ingenieritza horretara jutia, ez? Esan dezune agian garrantzitsua da, ez ezagutza maila puntu bat egon daiteke ingenieritzaren munduan. Mediku batek zer egiten duen, galdetzen badegu, askok zerbait irudikatuko dugu buruan, ez? Zu zaindu ospitalean, ebakuntza bat, traumatismo bat, jo que se, golako gauzak bai, edo erizain bat, ere bai. Arkitektura ikasi duen norbait imaginatzen badegu, gauza asko egiten dituzte ere, baina agian ere, eraikinak, urbanizazioak, dena delakoak. Ingenieri batek alditzu eraikinak firmatu. Exacto. Izatez, baina ingenieritza esaten dugunean ez zergatik,
oso zabala delako aplikazioaren. Horrentxe ikusiko dugu nola Anik eta Sarak egiten duten bai bere egunerokotasunean. Baina kirola egitea bezala gustatzen zain niri azaltzea, bai? Nork egiten du hemen kirola? Yes. Yes! Zuzea? Zuzea? Iraitz. Oso ondo, Iraitz, ze kirola egiten dezu? Oso ondo, ze arte marcial? Oso ondo. Luego hablamos. Bai? Vale. Oso ondo. Iraitz, eta zure entrenamendu guztiak ostikoa jotzen eta burruka egoten zaude? Bai? Edo noizbenka egin behar dezu korrika, indarra landu, abdominalak, horrelako zerbait. Ke kurioso. Zaude denbora guztian egiten, kompetizioan egingo zenukena horretarako, oinarrizko formakuntza bat behar dezu. Eta ziuraski, korrika egiten badezu, abdominalak egiten badezu, indarra lantzen baldin badezu, MMA bakarrik ez, agian beste kirol batzuk ere egin ditzakezu ez, Iraitz? Punto positibo, oso ondo. Saskibaloia egiteko, seguraski MMA-an egin dituzun abdominalak eta korrikak ondo etortzen zaizkizu. Ingenieritza horrelako zerbait da, egiten dugu oinarrizko kirola pila bat. Matematika esan dugu. Matematika, fisika, kalkulo, estrukturas, ni idea, no nos acordamos de nada, bai? De nada. Gauza pila bat, baina zer egiten du guzti horrek gure burua egokitu modu batetara. Bai? Gure abdominalak landu buruan. Eta orain aplikatu dezakegu kirol pila batetara. Adibidez, Sara, zertara aplikatzen dezuzuk semikonduktor sales manager bezala Fagor elektronikan egin dezun kirol guzti hori, zure buruak egin duen kirol guzti hori? Nik behin karrera maituta pixa planteatu nun, zeren zalantzak ez dituzu bakarrik karrera aukeratzeko. Behin karrera maitzen dezunan ebai, orain zer egin. Beti zure buruai galderak egiten, eta bain zer, eta bain zer. Eta nik banekien, nahi berez, naiz eta ikasketa teknikoak gustatu, nahi gustatzen zitean azan, jendearekin egon, pixkat bidaiatzia, hizkuntzak lantzia, eta horrekin lotuta hartu nun bidea izan zen konbertza lana. Eta azkenen, gaur egun, nik dakaten oinarri, ingenieritzako oinarri horrek lagalbidetzen diana da, nik saltzen deten produktu hori ondo ulertzen. Eta behin hori ondo barneratua dakatenean, semikonduktorek dira azkenen txip txikiak dazkagula. Mobilen, kotxean, toki guztitan, eta nik hori ondo ulertzia, albidetzen du gero, nik juna ilizatia Serbiara, Txinara, Estatu Batutara, baina aurretik egindako lanketa horrekin. Eta, besterik gabe. Berez, gero, niretzako da supergarrantzitsua zuek ulertzea, ingenieritzako ikasketa batek irekitzizkizula ate mordoa. Eta gauza baten hasi izana ikasketan ingenieritza antolakuntzako ingenieritza, informatikakoa. Berdin du zertan hasten zaten zeren gero, ohandikan aukeratzeko askoz ere bide gehiago dituzue, ainazuek zate TikTok, Insta, bideo, reel eta 1000 gauza egite dituzue eta are gauza gehiago egiteko gaizedete gugarenak baino. Inkluso ni naizena baino. Orduan, ikusi benetan dituzuela aukera mordoa horretikan. Orduan, hitz egiten ari zea ere bai, zure salmenta prozesu honetan adibidez, beste nolabaiteko kapazitate transversal horiek, ez, pertsonekin harremanak, eta garrantzitsua dela. Sinistu edo ez, gaur ingenieritzan badaude tronkalak diren ezagutza transversalak, ikasi behar dugu, jende horrean aurkezpenak egiten, taldean lan egiten, nik ematen dituan ikasgaietan adibidez Mondragon Unibertsitatean empatia lantzen, negoziatzen, baina ikusiko dugu ani. Zezuk ere bai, zure adibide gehiago ikusiko ditugu eta negoziazioaren zati hortan igual sartu gara pixkatxo bat, baina ani zure kasuan, Ami Consulting, ondo esan dut? Amie, baina bai, Amie Consultingen lan egiten duzu, industria nola baitere, eraldatzen modu batetara. Konta iguzu pixka bat, mesedez. Nire kasuan, enekan ziur ze ikasi, baina ikasten nengoenean ikusen antolakuntza gustatzen ditzala, eta orain egiten duten lana, de hecho 12 urte da mazkitia hortan lanean, da justo asignatura bat, zala organización de la producción deitzen zena. Eta hori da orain egiten dutena, ni juten naiz enpresetara, eta laguntzen diet, dituzten kudeaketa arazoak
metodologikin eta horiek saiesten. Adibidez, esan dut, zu piezak egite dituzu eta pieza asko gaizki egiten baldin badituzu, pues bueno, jun behartzea ikusten, ez, zerk egiten duen pieza horiek gaizki egitea, eta orduan ni juten naiz, ni naiz pixkat irakasle bezala eta juten naiz esaten, bueno, pues juna aplikatzen gauza hauek eta teoria hau eta guazen implantatzea eta ikusten horrek zer onura dituen. Orduan, ez matematika, ez fisika, olako gauzak, osea, nik ez ditut nire egunean erabiltzen. Etzea konturatzen. Bueno, enaiz konturatzen. Ni orain, hemendikan altxatzeko no sin dificultad irati, porque es muy bajita esta silla, bai? Baina nik muskuloak landuta ez banitu, estoy mazada, hemen besoeko muskuloa, abdominalak ezingo nintzateke altxatu, bai? Orduan, kontua da, teknologiarekin bezala eta ingenieruek hori egin behar dugu askotan, erresa ez baldin bada erabiltzeko eta konstiente izan behar baldin baza denbora guztian teknologia hori erabiltzen ari bezarela, zerbaitek ez du funtzionatzen. Normalean ez dira wifi dago. Ez dira konturatzen wifi dagoela. Orduan, zuri nik uste dut hori gertatzen zaizula ere. Integral tripleak eta gutxiago eskuz ez dituzu egiten, baino hor daukazu pentsatzeko seguraski modu bat. Bai, zuk esan duzun bezala azkenan karreran ikaste dituzu nik matematika lehenengo kurtsoan, eta ni, esan nahi, gaztean naiz, bai. Baina buruz ikasi behar genituen formula guztiak. Cuando epsilon tiende a cero límite, dices, a ver. Lenguaje matematikoa, ez? Total. Eta esatezu zertako, pues burua entrenatzeko, hori egia da. Burua entrenatzeko eta egin. Guazen, adibidetxo batzuk, ez? Jarraitzea, hemen badauzkagu hainbat datu, altxatu ingo naiz momentu bat, ondo ikusten, eta buruz ezakizkit, baina Europa mailan ingenieritzak ikasten dutenen 185 berehala aurkitzen dute lana. Claro, kontutan hartuta zelako aplikazio maila desberdinak dauden, geroz eta gehiago, eta gaur egun informatika eta osasunari esker, horiek dira izatez demanda gehien daukaten irtenbideak, are gehiago, gure eskolan, leheno komentatzen genuen, ingenieritza eskola Mondragon Unibertsitatean, lana aurkitzen dute, parre egiten genuen baino egia da, hasta los malos. Osea, gela guztietan dago norbait, pixka bat lan gehiago ematen duena, besteak baino, beste habilidade batzuk dauzkalako. No vamos a decir los malos, pero bueno, beste habilidade, baina nos entendemos, bai? Bueno, pues, no, resulta que son buenos en algo, ez dakigu zertan, eta denek aurkitzen dute lana momentu hartan, bai? Nik uste lotu dagoela ere, dakagola kriston zortea bizitzeko Euskal Herrian, eta hemen dagoen sare industriala dala, daude enpresak, mota guztitakoak, eozein ambitotakoak, herri, hiri eta guztitan, eta horrek albidetzen dizu benetan, igual zuri karrera ez zizu hain ondo eman, baina bazegon asignatura bat, esatezuna, eske hemen nintzen oso ona. Pues eske badakazu aukera. Eta hori benetan dala kriston privilegioa. Hori gertatzen ari zaigu guri, bai? Normalean leheno kolokatzen juten zian, espedienteka edo teorian oberenak zirenak, eta batzutan, hainbat ikasgaietan destakatzen ez zutenak, ez zeukaten aukera erakusteko beste habilidade batzuk zeudelako. Horiek agian langabezian gelditzen ziren. Gaur egun, palo bueno y palo malo, lana dagoenez guztiontzat, bakoitzak doka bere habilidade hori nolabait ere garatzeko aukera, bai? Piskat, barkatu, jamaitzeko, ez esan dizuna kirolarena, igual nizan daiteke oso txarra, saskibaloi, futbol, eta olako kirolatan, baina gero atletismon, enekien eta nahizuna kerrak. Da pixkat hori, kirol baten txarri izatatikan ez du esan nahi kirol guztitan txarrezanik. Horren probatu eta probatu eta probatu zeren ziur, dola zerbait benetan goi da ona. Hemen norbaiti iruditzen zaio agian ingenieritza ez duzute askok esku altxa leno? Ingenieritza urrun bezala gelditzen zaiola norbaitek sentitzen du? Denek. Bai, nork esan du bai? Zuzea? Aner, eta zura aurrean dagoen eskatoa da? Ariane? Aner, Ariane, ze sentitzen dezute ingenieritzarekiko adibidez? Ez da erresa, egia da, ez dugu gezurrik izango, lan egin behar da. Lan asko egin behar da, bai? Ez zaizu normalean lan gogor egitea gustatzen? Gustatzen zaizun gauzetan. Amiga, bale? Pues, guazen probatzea, agian ingenieritza gustatu dakizuke, ez dakigu, bai? Baina ez da, gogorra da, ez dugu gezurek esango, bai? Eta, Aner, zuk ze sentitzen duzu?
Ezin dezula, madre mia. Zergatik ez. Ez dakizu, baina pentsatuko duzu pixkatu beto, ez? Bai? Gero jarraituko dugu danon artean hitz egiten eta gero bueltatuko nahi zure gana eta esango diguzu zergatik uste dezun. Bega, norbaitek abisatu astutzen bazait, bai? Anarrekin bueltatu behar degula. Bale, zaila dela pentsatzen dezutenok arrazoi daukazute, ez da erresa. Bai? Baina kaizo, gauza handiak mundua eraldatzea ez da lortzen gauza sinpleak egiten. Bai? Horrek ez du esan nahi, bai? Zaila izateak ez du esan nahi ezinezkoa danik. Eta aparte zaila, netzako historia Hori da. ikastea zaila da ere. Hori da. Bueno, Depende bakoitzarentzako zer den zaila. Ez da derrigorrezkoa ingenieria izatea, beste mila bokazio dauzkagu hemen, baina karo, gaur ingenieritzari buruzari gara. Orduan, hemen mezu bat bai bidali nahi dugu bakoitzak posible da nenean nahi duna sudurpuntan jartzen zaiona egin dezala. Baita gustokoa da kasunian. Gustokoa. A ber, bai lana emuten dago, baina gustokoa da kasu. Ta horretan aurrera pausuak emutia, oso aberasgarria da, ez? Ez da, esan dozun bezala, igual historia, igual emuten dago erresa badalaz, eta, memorizatu eta listo. Eta hau da, hemen, gauzak ulertzen dituzu. Da, normalian mekanika bat egoten da ingenieritzan munduan, ez? Eta zeo ze ulertzen dozunean, zeo ze logika dakanean, ulertzen dozunean, guaia da. Esperientzia Da hori, ikasketa superpolita. esperientzia polita da, ez? Bai. Da oso Ados polita. nago beraiekin, nik ere asko sufritu nuen, ez zaila da. Esaten genuen bezala, bakoitzak nahi duna egin medikuntza, musikaria, ezerrez, inkluso, gero goi mailako ikasketak eukitzea, ez da derrigorrezkoa. Baina, bai gustatuko litzaiguke gaur mezu bezala, gelditzea, ezin dudalako hori kakotxa tartean jartzea eta pixka bat hausnarketa hori egitea. Eta gero, haizu, ez que ezin den, no soy capaz de sumar 2 y 2. O no me apetece sumar 2 y 2, maravilloso. Eta gero, zenbat jendekin da ingenieritza bat, ez dela ezinezkoa. Askotan, jartzen dugu hor dala, como, ai, jo, que difícil. Ez da, pasak lana inber da, baina ez da. Ingenieritza milaka eta milaka eta milaka da, ere. Aner, nola zoaz? Pentsau dezu, bota. Ba, ingenieritzan, da nota de korte bajoenetarikoa. Jarri, bilatu, beste tartetxo bat bango izugu pentsatzeko. Bai? Ez. Bueno, Bai, igual baina. Aner, ze gustatuko litzaizuke ikasi nahiko bazeno? FP oso ondo. Bueno, baina eske, Baita. Oso ondo. FP batetik hasi zaitezke, gero claro. ingenieritza batean. Ez que hori gainera, netako oso interesgarria da hasiera bat FP-tik itia, hor hartzen dozu base sakona edo bentsat teknikoa edo oso basia, Bueno, baina ez? FP izan daiteke erizainarena edo haurtzendegi Bai, batean lan egiteko. Baina, ez du baina zertan. ingenieritza Nitakat, munduan, ez? Eredu bat, nire lagunin bat, errepikatuzun DBH, irakasle guztiek esate zioten ez zuela zertako balio. Ateazun DBH kostata bere gurason laguntzakin, mutila zegon, jota. Etzun bere buruan sinisten, baina programazioa gustatzen zitzaion. Programazioa talta, hasi zen FP batekin programazioana. Eta gustatu zitzaion. Grado medio amaituzun, eta esantzun, aizu, grado superiorra probatukoet. Eta beste pare bat urte. Eta grado superiorrean ere oso gustora, nota onak, eta esantzun, aizu, eta ingenieritza egiten baldin badet, eta gurasok, lagunduko zaitu, akademia, tal, eta hasizun ingenieritza. Egia da lehenengo urtek diala zaienak, digamos, dialako oso asignatura, matematika, kalkulo eta olakok. Atea zitun, amaituzun ingenieritza, eta gero masterra egin du. Eta oain dago, da beste pertsona bat. Esan nahetena da, momentu jakin baten uste dezulako, ez dezula balio, bilatu zertan gustatzen zaizuna eta probatu, saiatu, zeren horrek batzutan laguntzen duta benetan, hau dela benetako kasu bat, da nire adineko mutil bat, eta DBH bat errepikatuzun, gauza guzti horiek ez dute egiten
gero zer izango zean. Osea, ez gelditu motxila horrekin, zeren askoz gehiago balio duzue. Zorionez gaur egun ja, irakaslegoak, izaten dira apoio funtseskoa Bai. umeentzat, Bai. eta ja horrelako egoerak ez dira ikusten, no vales eso, supongo que sería la excepción, gaur egun ja, Bai. ja, sekulako rola daukate irakasleek gauza horietan. Horregatik hemen, bai jarraitu nahi genuke, aipatzen, pertsonan bizitza betzeko, hori gauza pertsona askoak egiten dute ez ingenieriek bakarrik izatez oraintxe esan dudana, irakaslegoek ere bai pertsonen bizitza hobetzeko funtsezkoa da. Baina aurrera jarraituz pixka bat, han itatokau, kontatu zer dan gehien gustatzen zaizuna zure lanari buruz, esaldi batean, Igual gehien gustatzen zedana da egunero ezberdina dela. Egia, bi gauzagaitik, bat, aholkulari izateak hori dakar, azkenean zade enpresa ezberdinetan, jende ezberdinarekin egunero, proiektu ezberdinak, eta gero bi ere, gure enpresa oso txikia da, 4 pertsona gea. Con lo cual ni naiz aholkularia, baina ni naiz ere marketingekoa, ni naiz komertziala, eta ni naiz kafe jartzeituna. Orduan, azkenean dena diferentea. Oso desberdina dela, oso ondo. Eta zure kasuan, Sara, zer da, Fagor Elektronikan zer da, gehien gustatzen zaizuna egitea? Niretzako da, ni hasi nintzen Fagorren duela urte bete, eta niretzako izan zen erronka bat. Proiektu bat planteatzen zen, helburu jakin batzuk bilatzen zituzten, eta orduan, nahi beti gustatu izan zaite erronkei aurre egitea, nire buruan neurtzea, eta egunerokotasuna da, erronka horri aurre egitea, eta nire aldeten amatia. Ondo, erronkak, gauza desberdinak, eta askun zure kasuan ze esango zenuke da egunerokotasunean? Bale, guk itzen ditugun produktua dira sukaldatzeko produktuak, eta jakitia, nun baitzen dagoela norbait, gure tresna batekin sukaldatzen eta postasun pitxin bat, emuten bajau, horrek oso satisfaktorioa da, ez? Eta gaina jakitia hori dugu, Lakorri bilintaldean gare 200 pertsona inguru, ez? Gure talde horrek hori nolabait gizartera eramatia, eta danok altian dakagun lan talde horrekin dakagun gure girua eta hori da, netako da politxena, danan politxena. Gero badarea gazoa bai, Zure rolearen barruan, zelako gauzak egiten dituzu egunerokotasunean? Porque aholkulari bezala zuet zaude agian, edo bai, diseinuan, produkzioan. Ez, ni azkenian nago antolaketan bezala. Gu garea taldiak 5 dibizio, edo 5 enpresa dazka, eta nire lana da pizkatxo bat, estrategia mundua, noruntzuko jazen, eta bai, antolaketa 5 enpresa horien artean. Hor, suposatzen dut, beste gauz askoren artean, adibez, jasangarritasunak ere bai bere leku aukiko duela, zuen eguneroko estrategian. Bai, baitza. Gaur egun gazteentzako jasangarritasuna batez ere inguru giroari buruzkoa eta bar, iso aukiko du, ezta? Zuen enpresetan. Bada gure produktuak ez nahiko garbitza dana, baina bai gare lantzen asko gizartiai imuten dotzagun jasangarritasun hori, ez? Bai, giza baliabideen arlotik, ez? Hortik bai. Guazen agian berriz hitz egitea pixkat gure mutikoekin. Jon? Non dago Jon? Ez dago, ez datorri? Ez dago Jon? Jon Ander? Badago Jon. Ez zea, Jon, nola zehazu? Jokin? Jokin? Mikel ere bai egongo da. Baina, ados, zer daukazute zuek buruan etorkizunerako? Gehiago humanitate zientziak, zientzia teknikoak, humanitate zientziak, oso ondo. Aplikatuko dituzu hori ere, karrera teknikoak aurkitzen badituzu jakin, gaur egun ez dira, kaja itxiak bezala, nun hemen humanitateak bakarrik eta hemen gauza teknikoak bakarrik, gaur egun asko lantzen dira. Zein da zure ikasgai gogokoena, Jokin? Handa. Zu zeinan MMA egiten zuna? Ez. Atzekoa zan MMA egiten zuna. Zure ondokoa. Bale, oso ondo. Bai, hor Rocky Balboa bezala dijoana, ez? Txanoarekin hemen. Oso ondo. Eta Mikel? Mikel, zuk ze nahi dezu egin...
Ez dakizu, humanitateak gehiago gustatzen zaizkizu, letrak, barkatu? Eta zein den zure asignatura ez gogokoena? Fisika eta kimikako irakaslea hemen dago? Me katxixela horra. Bueno, hemen dago nire kimikako andereño bat. Bai? Bai, Zein da? ikastolakoa. Irakasle hona izan zen? Oso ona. Pues txalo bat kimikako irakaslearen zat, hombre. Nola hitzen zen, zure irakaslea? Arantxa. Arantxa. Beste bat izango da. Baina zu hemen ari garen aurretik, ez? Ez, dago. Arantxa, zuk kimika ikasi zenuen edo kimikako irakaslea? Kimika ikasi zenuen azkenean, karrera tekniko bat ere bai. Bai, zerk eraman zintuen zu ikastea horrelako zientzia orokorrean? Bai. Eta gero, bokazioz juntzinean irakastera edo bizitzak oseak ez genuen planifikatzen urratxe, zer egin nahi, ke me dices? Etorkizunean zer egin nahi genuen eta dena juntzan betetzen? Osea, nik nahi nuenean bailarina izan, normala da gaur egun ez izatea? Gero nahi nuenean odontologa izan, normala da gaur ez izatea? Ados. Gero ikasi nuenean ingenieritza, porque mi madre decía, chica, tú tan alta, tan lista, tan guapa, guazen ingenieritza egitea normala da. Eta gero, 40 urtekin egin un doktorautza psikologian. Baina berez nire bizitza profesionala izan nintzen, ekintzaile. Montatu nuen enpresa bat, 5. mailan. 17 urtez egon ginen hor. Eta guk nasten genituen, lehen esan dugun bezala, alderdi humanistak eta alderdi teknikoak. Mendekotasuna zeukaten pertsonentzat, produktu teknikoak garatzen genituen, eta gero zerbitzu publikoak kudeatzen genituen ere bai, mendekotasun bat zeukaten pertsonentzat. Karo, gu egiten genuen teknikari eta psikologo askotan ere bai, badakigu zegoera gogorrak bizitzen diren batzutan, mendekotasun bat agertzen denean familia batean, eta hor, saiatzen ginen jendearen bizitza hobetzen ere bai. Osea, que gero egin un doktorado en psikologia, no sabia ni por donde me daba el aire. 40 urtekin. Zer egin nuen nik? Gero, unibertsitatera sartzeko ibilbidea ekin, horregatik egin nuen doktorautza. Orduan, ingenieritza ikasi, enpresa bat montatu, gero, doktorautza psikologian, orain unibertsitatean ekintzailetza irakasle izateko. Nik, 17 urterekin deramak esaten zedanean, tutan alta guapatan lista, haz ingenieros, nik uste deramak beste deia bat zeukan. Ingenieritza zer zan, ideia zarrago bat, Arantxa, pues agian maskulinoagoa. Anda, un mito, a ver, la lista de mitos, irati, hemendik handa bilez, da? Hau da, la lista de mitos, Arantxa, seguraski, bueno, zaila dela esan dugu, baino, eskerrexa izango dan gauza gutxi egongo dira, no sé que seas un crack, te guste tanto que no te cueste, bai? Baino gizonezko gehiago zegoen, ez? Ze beste mito, esango zenuke, kimikasei buruz hitz egitea edo ingenieritzari buruz, berdintxoa izan daiteke. Jende guztiak, gizarteak, zure gurasoek, elizak agian zuretzako beste ibilbide bat, espero zuen, ez? Horren inguruan. Mito gehiago ditugu ingenieritzaren arloan. Enpresa handietan egiten dugula ingenierioak. Zema pertsona zareteanik? 4 pertsona. Bueno, Fagor Elektronika beste tamaina bat dauka. Bai, 500 baino gehiago. 500 baino gehiago. Mikroenpresa, gran enpresa badak zute. Hortaino, bai. 500 baino gehiago. Bueno, bai. Ja, gran enpresa. Bueno, pero bai. Ez da Mancio Ortega eta Imperio Zara. Eta Lakorren zenbat zeate? 200 inguru. 200 inguru. Mondragongo Eskola Politeknikoan 200 piko inguru gea. Bueno, ez dira batzuk enpresa txikiak, baino, badakizute beste izenen bat, Ander? Ander non dago? Kendu musika mesedez, bai, edo kendu kaskoak, bai. Esaizu, badakizu Europan, Espainian, zuze Ander, ez? Bueno, berdin du. Nola zehazu? Hori izan nahi nun? Martin, konfunditu naiz, Martin. Martin, Espainian, Europan, Euskal Herrian, Bergaran, eguneko zenbat dira enpresa txiki edo oso txiki, badakizu? Bota zenbaki bat. Eguneko oso motz. Oso motz. Oso motz.
Nork esan du 98? Ba, asmatu ez zute. Bai? Mundu mailan izatez orokorrean, enpresa gehienak txikiak edo oso txikiak dira. Oso txikiak 10-tik bera. Bai? Kontua da, enpresa handiek, 1% edo 2% horrek, jende asko ematen dutela lan. Bai? Baina enpresa handiak, 500-tik gora, 250-tik gora, enpresa handiak dira, ez dira haina handiak beste batzuekin konparatuz. Bai? Orduan, ia fijo bukatuko ez zute enpresa txiki batean. Ta hani bezala, pues hoy qué haces? Pues comprar post-it, porque se han acabado, bai? Edo enpresako estrategia diseinatu. Oso ondo. Enpresa txikitan egingo dugu, ez da bakarrik gizonezkoentzat, bai? Asko ikasi behar alda ingenieria izateko. Bueno, bai ikasi behar da asko. Nik hori ez nuke esango mito oker bat denik, baino ez, segurazki kimika zen, gutxetzen hon ikasi. Bai, que si las piedras ahí, que si esto es grafito, que si esto es no sé qué, con las cajitas. Eskena ez kimika ikasizun ere baita hor zegoen horrekin sulfato potasiko, no sé qué, perclorito. Vale, oso ondo. Ingenieritza ikasteko matematiketan oso azkarra izan behar da. Zeinek uste du baietz? Zuzea? Nora, superargi altxatu dezu eskua, eta zure ondoko neskak ere bai. Nora? Ari eta Nora. Ane eta Nora. Matematikatan oso azkarra izan behar da, bueno, Sarak kontatu digu kasu bat, bai? Bere lagun batena, pues no era un crack en matemáticas, gaztetan. Bueno, eta ingenieritza, gero masterra eta bestean bat gauza. Matematika gustoko baldin baituzu, hobe. Ze matematika asko ikasten da ingenieritza egiten dezunean, baino berez ona izan martzea, ez da derrigorrezkoa. Ez, azkenean ona izateak emango izuna da, gutxiago landu behar dezula. Motibatu behar zaituna da, gero zer egingo dezun. Zer esan dugu, gero matematikak ez ditugu aplikatu oinarrizko matematika sumar, restar, multiplikar, dividir. Baina bai, buruan egindako lan hori, bai? Orduan, pentsatu, etorkizunean zer egin nahi dezuten. Ez urrengo urtean edo urrengo aina, karrera gaukeratzen hasi behar dezutenean, me gusta mate, me gusta fizika. Bueno, zer egin nahi dut gero, ez nola nahi dut aldatu mundua, nola ikusten dut nire burua. Gizartean onuran lagundu nahiko nuke, baina ez dut garbi ingenieritzak horrekin zer ikusirik duen. Bueno, ikusi dugu, ez? Elikaduraren mundua nola disfrutatzen duen izaskunek, bera jende guztiarekin hitz egiten, ez? Bai? Nola lortzen dezun Fagor elektronika bidez, gure bizitzan, mugikorretan, telebistetan, hainbeste gustatzen zaigun teknologian, hortze dauzkazu txipak, ez? Eta Ani, zuk ere bai, eraldatzen dituzu, enpresak, eta arazoak konpontzen dizkizu. Psikologo puntu bat, pero desde el punto de vista. Baitare, jende asko datu. Kontatu hori, Ani, venga. Azkenean nire lana jendearekin egotea da, eta orduan jende asko datorkizu, bere egunerakotasunean, kokoteraino dago zerbaitekin, eta azkenean zuzea zu psikologo. Eta askotan zaude saioetan jendeakin, eta negarrez da zaizkizu eta zetzu jo, eta horre de ingeniero no tiene nada, hortako psikologoa. Edo agian, ingeniero baten zer dan, buruan agian aldatzukun behar dugu poliki-poliki. Nik kontatu nahetzen, nire kuadriako batek ikasizun ingenieritza de diseño industrial, Mondragonen ere, eta, ezagutzezu eta da una loka, eta honeko hain daramazkila 13 urte ikerkuntzan lanean, baina egon da, egiten ditu, zerbitzuak diseinatzen ditu, eta beti ere osasunaren inguruan. Eta egon da, proiektu askotan, kartzelako jendearekin, beraiekin egiten kodiseinoak, eta horiek ez nola laguntzen dieten beraien, nola esaten da, reinserción. Gizarteratzen prozesuan. Eta berak, esatezu, ingenieroa da. Eta ez dauka zer ikusirik. Eta jarraitzen du hori ikerkuntzan, doktora dutza egiten, eta dena osasunaren inguruan, eta inkluso osasun mentalaren inguruan. Eta ez dauka zer ikusirik, pentsatu genezakenarekin. Aurkitu ez zute zuren bizuen bizitza laboralean emakume izateagatik horrelako zailtasun bat uste dezutela, gizonezkoa izan bazinatetzen utketela aurkituko? Ez. Bueno, orduan, esan dezakegu horrek ja ez ditula bildurtu behar. Bai, segurazki Arantxak bere garaian, agian etxean bertan
edo inguruan, etzenun aurkitu ezare. Pues bira, agian hori mito bat izan da, leku askotan gertatu da eta gertatzen da agian oraindik, baina gu esan dezakegu leheno uste Sarak esan duen bezala, sekulako sortea daukagula bizi garen lekuan bizitzeaz, Hori egia. eta hainbat gauzaia guztiz ja mito bat dira guretzako, amonaren istorioak izan daitezkela, baina gureak ja ez dira izango, eta horrek ez gaitu beldurtu behar. Beraz, matematikatzei dala gustatzen ez da arrazoia. Ez dakidala zer egin ere bizitzarekin, aner, ez da arrazoia. Bai? Beste batzuk eukiko dituzu, ingenieritza ez ikasteko edo zerbait tekniko ez ikasteko, baina hori ja ikusi dugu ezetz. Nola goaz denborarekin irati? Eta 50. Bueno, pues orduan mundu alda dezakela esan dugu. Goazen pixka bat orain zuekin orduan hitz egitea. Bai? Mitoak ikusi ditugu, ikusi dugu bakoitzaren esperientziak, orokorrean positiboak, ikasketa gogorrak, baino ez imposibleak. Bai, emakume izateagatik, teknika munduan lan egiteagatik. Norbaitek dauka zerbait galdetzeko gure gaurko hizlariei? Usteet, oparitxo batzu zeuden, ez? Galderak egiten dituztenentzat, o hitz egiten dutenentzat? Bai? Norbaitek galderarik badauka gaurko hizlarientzat? Venga, zure izena? Bai. Mikel, norbaitek gehiago altxatu du eskua? Bale, gero zurekin. Oso ondo, ze pozan, klasean galdera eta ikaslek galdera egitea. Bota, Mikel? A ber, zenbat urtekoa dan. Barkatu? Zenbat urtekoa dan. Karrera. Ingenieritza karrera gaur egun orokorrean 4 urteko karrera esaten da, gradua, gero masterra atea nahi baldin badezu, beste urte bete. Gradu guztiak bezala. 4 urte, gaur egun gradu guztiek dazkate. FP batek egin dezakezu urte betekoa edo 2 urtekoa. Baina ez euki presarik, Mikel, ze oso gaztea zea. Ez euki presarik. Eskerrik asko galderagatik. Eta zu pentsatu 4 urte horietan egingo dituzula lagun asko. Porque nik nire karreratik hori eramatet, Osa, nire kuadrilla, daukat ikastolako kuadrilla, baina gero kuadrilla ere da unibertsitatekoa. Osa, 4-5 urte, perfecto, jende gehiago ezagutzezu. Esperientzia pila bat. Nola ditzen da taldea? Liverpool. Oso ondo. Oso ondo. Izan daiteke musikaria eta ingenieria. Hor geneukan anerrek ustete altxatu dula, baina gero geneukan hor MMA egiten zuen mutikoak. Bai, galdera bat, zenbateko notia bihar da? Notia. Nota, norbaitek igual ni baino eguneratuagoa dauka datua, baina normalean, segun eta pribatuan edo publikoan egiten dezun, Ze ingenieritza mota beba. aldatu egiten da, baina... Eta urtean arabera ere aldatu egiten da. Nik badakit COVID-akin, eta nik uste dakazuen presioa ere hori dela, COVID-akin pila bat igoziala, eta oantxo bertan nahiko altu dagoela, baina hori, joera besterik ez da, osea, zuek etzeate hortan zentralatu behar gero, modu baten edo besten lortuko dezue. Gainera, Euskal Herrian dazkago aukera pila bat, EHUk publikotik anbintzak 3 kapitaletan aukerak dazka, ingenieritza ikasteko, gero daude Teknun, Mondra, horregatik ez kezkatu. Hoi, baldin badazuen buru uste handiena, benetan, lasai egon zaitezkela, zeren aldezu, eta nota besterik Agian irakasleek gu baino datu eguneratuagoa daukazute, azkeneko nota de korte zein dan, ez. Pribatuetan ez da eskatzen normalean nota de korte. Aprobatzearekin. Ebaua aprobatzearekin nahikoa da, baina, karo, bai, ointxe, baina publikoan, gurasoek eskartuko dute publikora baldin bazoazte, bai, publikoan bai, borroka gehiago dago sartzeko, orduan, pues es por méritos, y los méritos son las notas normalean, bai? Bota. Zenbat irautzen dau klaseak? Honek ez, unibertsitatean. Ikastolan bezala. 4-5 ordu egunean. Egunak. Eguneak. Edo klase bakoitzak. Bai, klase bakoitzak. Ordu bete. Ordu bete 55 minutu inguruan. Beste galdera bat. Bebai ematen dien ingenieritzan euskera, lengua, talako gauzak, historia eta, ez? Ez dira ematen, baina, bira, nik, leheno komentatzen genuen kotxean, asignatura daude tronkalak eta daude de libre elección. Pues nik hartu nituen lengua
historia no seke baska, eta, osea, ez dira ematen, baina nebalin baizu ematen dituzu. Bai, baina tronkalen artean ez, bai? Normalean. Zenbat kobratzen duzu hilabetera? Oso ondo. Nik erantzungo dizut. Nik Mondragon Unibertsitatean egiten dut lan, Mondragon Goi Eskola Politeknikoan. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa da unibertsitate kooperatiba bat, bai? Badakizu, Aner? Zer dan, erantzuna, kamiseta eman erantzunari entzuten badiote, ez bakarrik galdera egiteagatik, bai? Bota, zenbat uste zu irabazten dudala? Pues hortxe. Oso gertu gelditu za. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa da irabazi asmorik gabeko unibertsitate bat. Eta hor daude pertsonen zaintza eta lan duinak, beste hainbaten besetan bezala, oso garrantzitsuak dira. Eta dago puntu bat, ezin dezu puntu batetik bera kobratu, eta ezin dezu puntu batetik gora kobratu. Gehien kobratzen duenak, ezin du gutxien kobratzen duenak, baino 6 aldiz gehiago kobratu. Eskolako gerenteak kobratzen badu 5.000 euro, gutxien kobratzen duena, gehienez ere 6 aldiz gutxiago. Munduan, Aner, badakizu zein dan dagoen diferentzia mailan orokorrean, diferentzia ertaina, el que más cobra de una empresa contra el que menos cobra de esa empresa. Badakizu zenbat aldiz gehiago kobratzen du? Exactamente, 300 aldiz gehiago. Bai? Kooperatibetan 6 aldiz gehiago eta nire eskolan 3 aldiz gehiago, gaizki esan dut, bai? Nire eskolan 3 aldiz gehiago bakarrik. Nire kasuan, nik 2.800, ez da zut erantzun behar ez zuten nahi, baina jakin dezatzen. Baina esango nuke, karreratik ateatzen zeanean, igual dela, basea oso ona da, eta konparetzen bezu gainez, Espainia guztieko soldatekin, sortea handia daukagu, eta hemen Euskal Herrian gehien bat, oso altua delako. Soltua, 1.300ekin hasi daitezke. Eta bukatu ezakezu, depende zertan zauden, 8.000 kobratzen, 10.000 kobratzen, edo normala dena, 2.000 kobratu edo horrela. CFP egin nahi dezuan, Mekanika, igual gehiago irabaziko ezu. Bai. Baina horre bakarrik ez zaitu motibatu behar, bai? Uste dut gut denboraz kanpo gaudela ja, ez dakit. Neska bat. Jarraitzen dugu, venga, neska bat. Bai, gainera. Venga, bota. Bai. Ze arlo dare ingenieritzan? Ze arlo? Bai, izugarri. Asko. Nik antolakuntza, industria. Industriala egin nuen, baina gero espeziala antolakuntzan. Nik industriala eta gero energiak. Ni informatika. Gero biomedikuntza, diseinu industriala, mekatronika, mekanika, fisika, telekomunikazioak, elektronika, kimika, guk medio ambiente, energias, tecnologías para la sostenibilidad, daude izugarri pila. Beste neska bat zegoen hemen galdera batekin? Hemen, ez? Zu. Bai. Eta iskinako neskatxo hori ere, bai? Lehen hitz egin duzute zeo zer medikuntzari buruz edo osasunari buruz, ze aukera daude? Biomedika, ingenieritza biomedika da. Uztartzeko diozu. Bai, azkenen, ez bakarrikan ingenieritza biomedikoa. Zuk egin dezakezu ingenieritza mekaniko bat, adibidez, eta gero diseinu bat egin, gurpildun aulkietan ibiltzen dian pertsonentzako, gurpildun aulki bat alik eta lagungarriago dena. Edo nik inkluso ikusi izan ditut eskeleto moduko batzuk, hanketan jartzen dianak, eta inoiz ibili ez dean jendeak, ibili alizatea. Eta hori ingenieritza da, hori ingenieritza mekaniko matek egiten du adibidez. Protesisak eta hori. Hori da. Eta bestelako gauzak erbai gorputz barruan juten diren adibidez guk eskolan odol artifizialak garatu ditugu, edo plaketetatik exosomak eta ez dakizek kentzeko modu teknikoki hobeago batzuk. Hor izugarrizko material berriak gorputzean txertatzeko, gorutz goazenak aldatu behar dugu. Ebakuntzetan be, erabiltzen dian makinak be bai. Makinak operatzeko. Naiz eta ez biologikoak izan, makina horrek ingenieri batek egiten du. Aurrentzako inkubadorak, adibidez, garatzen ditugu. Aldera gehiago?
zenbat asignatura dauz? Asignatura? Mordoa, pila bat. Pila bat, baina Urteko, 10. 60 kredito izaten dira normalean Bai. urteko, badakizute kreditu bat dira 25 lan ordu, horietatik erdia klase. Beraz, gutxienez 60 kredito bider 12, 600 ordu klase urtean, más o menos. Bai? Azkenean Zer esan galdetu du? duzuna. Ea zenbat irakasgai diran. Ba, urteko Irakasgai? 10 inguru. 10, 12. Ba, lehenengo 4 hilekoan 4-5, depende aurreko urtetik motxila baldin bakazu beste asignatura batekin, baina 4-5, esango nuke. Semestreko. Hoi da. Semestreko. Semestre bakoitzean 4-5. Baina gero daukazu udara oso luzea. Udara oso luzea. Bai. Eta Hor, beste hori da, galdera. klasera jutea ez da. Ez da- Bueno, Mondran bai, eh? Mondran bai, Mondragonen derrigorrezkoa da bai. Hor beste galdera bat dago? Erreferenteik bazeuka zuen. Zer? Erreferenteik bazeuka zuen txikitan. Ba, nire kasuan nire fizikako irakaslea. Nire fizikako irakaslearekin oso harreman honanekan, tipazan superkainera, pa. Eta behin galdetu nion, ta zuk zer egin dezu? Eta ba, nik ingenieritza teknunen tal, eta erreferente askorik, erez, nik uste zentzu hortan, urteekin geroz eta erreferenta gehiago dituzuela zueke bai, eta horrek zuentzako ona izan behar du behintzat. Nik nire osaba, eta gero nire aitona zela ere, ingenieros, hay que hacer ingenieros. Porque behaientzako el ingeniero zen, bueno, bain ez dena, baina zen, eta baina ni bestela, osea, nire aitak eta nire amak ez dute, osea, bat kazetaria eta bestea irakaslea, osea, erreferenterik ez. Nik aitanekan. Aita zeneukan ingeniero. Baina, bueno, erreferente bezala ez. Ez. Zan gehiago programazioa gustokoan ekala. Nire kasuan ez du neuki erreferenterik. Familian argazkilaritza zan nire pixka familiara. Ama delineantea izan zan, eta aitak ikasi zuen, por cierto, Arantxa, saiatu zan ikasten ingenieritza, baina kimika ezun gainditzen. Eta lehenengo maila utzi behar izan zuen, zeia ezin izan zuen kimika gainditu. Baina ez erreferente bezala ez. Bueno, jende berri pila bat daukagu orain hemen, neskato eta mutiko berri pila bat. Agian bukatzen joan beharko dugu, ez da? Bai, bukatzen joan beharko dugu, orduan azkeneko galdera, bai? Ze gomendako jetzuen belaunaldi berrixei? Barkatu? Ze gomendako jetzuen belaunaldi berrixei? Bai, kasketetan hola nian eta hola. Ba, zuen buruan sinisteko. Bai. Osea, ez gehatzeko ezakizein azterketatan ateatako emaitzakin edo basik eta benetan zuei buruai galderak egitea, erronka jartzia eta zuen burua hobetzen saiatzia. Osea, ez gehatzeko puntu bat emaizik eta beti saiatu aurrea egiten dakazuenakin eta... Eta kuriosidadia dakazuen arlo horrekin sakondu. Osa, horretara jun zaitezte. Hori da gustokua eukiko dozuena. Eta nik esango nuke disfrutatu, osea, ikastolan balin bazade, disfrutatu ikastolan eta ikastolako jendeakin. Unibertsitatean zaudenan, OFP bat egitezunean, disfrutatu eta aprobetxatu ordu, osea, niko hain askotan pentsatzen jode, ikastolan oso ondo pasa nun, unibertsitatean ere oso ondo pasa nun, lanean ere oso ondo, niretzako hori dauerena. Disfrutatzea zauden momentuan. Baina esfortzua ezinbestekoa izango da gauza politak egiteko. Baina, handa, eske esfortzua eta ondo pasatzea ez da kontraesan bat, bai? Baina, bai, saiatu zaitezte esfortzua egiten eta gero emaitzak etorreko dira edo ez. Baina disfrutatzea garazten zaituna da, nik uste dut, esfortzuaren ondorioz lortutako emaitzak. Txuleta batekin aprobatzeak, bueno, pues ez daka horrelako, rekonpensa bat bai, baina agian ez disfrute hori. Galdera gehiago? Orduan orain bai amaiera emango diogu. Paso egingo dugu berriz gure lankideari. Txalo bat, bai. Ani, Sara eta Izaskuni. Eskerrik asko. Espero disfrutatu izana eta gero hemen egongo gea zuekin ere bai. Eskerrik asko, placer bat izan da. Eskerrik asko. Ba, nahi baduzue, hemen gelditu, zabeten bezala, ze aprobetxatzen dugu egun hau, Chicos, igual eseriko gea tartetxo bat? Bai, eseri. Edo, nahi baduzue, atera nahi baduzue, DBH-koak orain sari banak eta
sari baraketari ekingo diogu, beraz, nahi baduzue DBH-koak gelditu, ez da oso luze izango, baina horregatik etorri dira LH-ko ikasleak gehitu dira, orduan, zuek nahi duzuen bezala, igotzen jungo dira, oseak nahi baduzue, jetxi, edo gero argazki bat ingo dugu denok batera, nahi duzuen bezala, bai? Bueno, orain, emakume zientzialarien lehiaketaren 3. edizioko saria banatzerekingo diogu esan dizuedan bezala, bai? ZTB jardunaldien baitan antolatzen duguna, eta, sari banaketa hori egiteko egun egokiena gaur zala irutu zaigu. Luixuzko mainguru bat izan dugu, eta jarraipena emanez, eskerrak eman nahi dizkizuegu, bai, lehiaketan parte hartu duzuen guztioi, lan bikaina jaso ditugu, aurten, eta zuri ona guztioi. Guztira 3 sari banatuko ditugu. Gaien arabera zelkatu ditugu, bai? Sari bat banatuko dugu historiako emakume zientzialariak ikustearazteagatik. 2. sari bat emango dugu zientzialaria razializatuei ikusgarritasuna emateagatik. Eta 3. sari bat gaur egungo eta bertako emakume zientzialariak bisibilizatzeagatik. Orduan, bideo bat jarriko dugu, lanak ikusiko ditugu, eta ondoren sarik banak deitzen dizuegunean, hemen dikigo, eta sariak eskainiko ditugu. Ados? Aurrera bideoarekin, Mikel, nahi duzunean. LHSB-ko ikaslea gara. Julen, Jokin, Enara, Sara eta Asier. Emakume zientzialaria lehiaketan parte hartzen ari gara. Gaur zurekin gaude, Euskal Herriko Unibertsitateko biokimikarekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nerea, zenbat urte dituzu? 51 urte dauzkat. Zenbat urterekin hasi zinen zientzia munduan? Zehazmehatz ez dugu gogoratzen, baina esango nuke txikitatik. Eta DBH-en ja badakit zientzia oso gustoko neukala. Zerk gehitu zizun arreta zientzian? Lehen aldiz DNA, proteina eta RNA inguruan Gotzon Iparragirre ditzen den hemengo irakasle batek hitz egin zidanean, hor mundua zabaldu zitzaidan eta orduan gelditu nintzen liburatuta lehenengo zientziarekin. Txikitatik nahi zenuen emakume zientzialaria izatea? Txikitan ez nuen planteatzen, baina hartzen dituzun erabakiak azkenean hortara bideratzen zaitxue. Manekien zientzia ikasi nahi nuela, osasun arloarekin erlazionatutako zientzia, baina ez nekien zientziala izango nintzenik eta hor bukatu dut. Zientzialaria izateaz gain, zer esan nahi zenuen? Esan bezala ikasten hasi nintzenean ez neukan helburu jakin bat. Kuriositatea neukan hasi nintzen ikasten eta gero erabakiekin bukatu nuen zientzialari eta irakasle izaten. Zer duzu gustokoen zure lanetik? Inoiz ez dakizula zer aurkituko duzun. Ez da ere biegun berdin. Egunero da desberdina, aurkitzen duzun horrek beti galdera bat erantzun nahian ibiltzen zara, baina galdera bat erantzuten duzu momentuan, beste 11 galdera zabaltzen zaizkizu, eta inoiz ez dakizu horrek nola eramango zaituen. Orduan beti da zerbait berria ezagutzeko. Zer ikasi zenuen unibertsitatean? Biokimika. Ikasi naban 3 urte biologia,
eta 3 urte biologia eta gero 2 urte biokimika. Gaur egunean 18 urtekin biokimikan sartu zeinke, baina ni hasi nintzanean etzan posible, eta orduan hasi nintzen biologia eta gero biokimikak imukatu. Enteragoaz insinuala ikerketa bat edo biokimika eta biologia molekularri. Ze da hori? Biokimika eta biologia molekularrean aztertzen dugu zelulako molekulek nola funtzionatzen duten. Azkenean zelula da gure gorputzeko gauzarik biziritza dokan gauzarik txikiena, eta horrek nola funtzionatzen duen ulertzeko molekulek, proteinek, DNA-ak, RNA-ak nola funtzionatzen duten ikasi behar dugu eta hortan gabiltzagu. Gustukoa duzu zure lana? Bai, asko gustatzen jat eta aukera eukiko banu berriz aukeratuko nuke, bai. Zer urtetan izan zen zure lehen ikerketa? Zenbat urte zenituen? Ikertzen hasi, karrera bukatutakoan, orduan, 23-24 urterekin karrera bukatu eta tesia hasi nintzen horra hasi zen lehenengo ikerkuntza, 23-24 urterekin. Zeri buruz izan zen lehen ikerketa? Garai horretan, zelulak nola zatitzen diren ulertzen saiatzen genbiltzan. Zelulen proliferazioa deitzen den mekanismo hori, maila molekularrean ikertzen aritu nintzen. Zenbat ikerketa egin dituzu eta zertarako balio izan dute? Ikerketa, zu normalean daukazu zure ikerketa propioa, baina ikerkuntzan beti gabiltza beste kide batzurekin kolaboratzen. Da horrek ematen dizu aukera ikerkuntza pilotan parte hartzeko, orduan gauza desberdin asko egin ditut. Hoi momentuan Angelman sindromea deitzen den gaitz bat ikertzen ari naiz, baina beste lankide batzuekin agineko zelulak nola desberdintzatzen diren ikertzen nabil, beste batzuekin espermatozoideen diferentziazioan ere ikerketak egiten nabil, ikerketa lerro desberdin pilo baten parte hartzen dut. Erresa da mundu honetan emakume zientzialaria izatea? Erresa ez. Zientzia orokorrean zaila da. Esango nukenik ez dela mundu erresa. Eta emakumeak izateak erronka bat suposatzen du. Nik nire gainin ez dut horren besteko diskriminaziori pairatu, baina ikusten da. Beti ere, goiko postuetan, batez ere gizona daudela. Ikerketa bat egiterakoan, zer motibatzen zaitu ikerketa horrekin segitzeko eta itxeko? Jakitzak inoiz ez dagoela azken erantzun bat, ez da inoiz bukatzen. Bat ematen dako hori frustrante izan daiteke, esatea, hau ez da inoiz bukatu behar, baina hor dago nire ustez xarma, galdera bat erantzutozunean, beste 1000 atezabaltze jatzu eta beste 1000 galdera. Orduan, konturatzea biologia ze komplexua dan, banetako zoragarria da, alako sistemak aztertzea. Hau izan da dena, eskerrik asko nerea etortzeagatik. Zuei? Eta orduan, zer dituzu izan agunika? Polizia, udorari, nik medikoa, emakume zientzialaria. Gaur, otsailaren 11 emakume zientzialarien eguna ospatzen dugu. Bi emakume zientzialari ezagutzeko aukera dugu gaur. Maider Santorcuato, ingeniari biomedikoa, eta Nagore Ipina, hezkuntzako ikerlaria. Kaixo Maider, zer da ingenieritza biomedikoa eta zergatik aukeratu zenuen arlo hori? Ingenieritza biomedikoa da ingenieritzan arrama bat osasungintzara bideratuta dagona, eta nik aukeratu neban, txikitatik gustatu zen jatelako asko zientzia eta teknologia mundua, nahi neban pixkat ez galtzia osasungintzan alde hori eta pazientikiko pixkat gertu egotia. Zure lanaren bitartezen izan da ikuntza garrantzitsuena zuretzat? Guk itzen dugu lan ikerketa talde desberdinekin eta gaixotasun desberdinak ikertzen ditu, min biztatik hasita bidez osasun digitali baino. Zergatik erabaki zenuen hezkuntzan eta humanitateetan ikertzea? Nik erabaki nauen ikerketa naztea eta bereziki ez humanitateak eta hezkuntzakin lotura dauken arloetan, banaukarako gehiago ezagutzeko, gehiago jakitzeko eta sakontzeko nahia. Zer izango zenioke neska gazteei zientzia eta ikerketa munduan sartzera animatzeko? Ez da bakarrik prozesu akademiko bat eta ikerketarekin lotzen dana, baizik eta norberaren burua ere sakonago ezagutzeko aukera bat. Eta momentu asko harritzen zaituztenak eta kuriositate horretatik bai animalko dauke neska gaztiak prozesu honetan eta ikerketa munduan eta zientzia munduan pasartzera. Mila esker gure gonbidatuei, Maiderri eta Nagoreri gurekin egoteagatik. Ikusi dozu ez zelako garrantzitsua da neska ikerlari jakitan dugun lana?
Gogoratu, emakumeak mundua aldatzen dute zientziaren bidez. Kaixo, gaur Hipatia Alexandriakoari buruz hitz egingo dugu. Kaixo, Garasi, gaur Hipatiari buruzko galdera batzuk egingo dizkizugu. Nongoa zen Hipatia? Hipatia Egiptokoa zen, Alexandriakoa. 355. urtean jaio zen eta 415. urtean hil zen. Hipatia hiltzen saiatu ziren. Hipatia hil zuten haien fedearen aurkako iritziak izateagatik. Eskerrik asko, Garasi. Kaixo, Garasi, zer gatazka zeuden garai hartan? Garai hartan gatazka erlijioso gogorrak zeuden kristau eta juduen artean. Eta zergatik borrokatzen ziren? Bi talde desberdin ziren, erlijio desberdinarekin. Eta iritzi desberdinak zutenez borrokan aritzen ziren. Eskerrik asko, Garasi. Kaixo, Garasi, zer lortu zuen Hipatiak bere bizitzan? Antzinako Greziako jakintza zaintzeko lan egin zuen. Geometriari, astronomiari eta aritmetikari buruz idatzi zuen. Eta zerbait irakatsi edo zuzendu zuen? Filosofia irakatsi zuen, eta ikasle leial eta entzule asko erakarri zituen. Eskerrik asko, Garasi. Kaixo, Garasi, zer miresten duzu Hipatian? Asko miresten dugu lehenengo emakume zientzialaretako bat izan zelako. Eskerrik asko, Garasi. Eskerrik asko bidea ikusteagatik. Agur! Patricia St. Cowings, 1958ko abenduak 15ean jaio zen Bronxen, Estatu Batuak. Horrela hasi zen zorabioen kontrako botikaren istorioa. Zuek isildu, bihar azterketa duzue. Bihar, ez dazko denbora emango, nahi bazuen erekin ikasi. Bale! Hurrengo egunean... Zuek, gaur graduatuko zarete. Patricia St. Cowings, graduatuta zaude. Eskerrik asko! Hortik 6 urteetara... Miles Davidson eta Sally Ride konbokatuta zaudete espaziora joateko. Eskerrik asko. Memoriak egiten naiz. Lehetik existitzen pastiak. Gogoratzen zagoen dela, hilabete batzukin ginen pastia batzuk marea barentzatu da. Inaldo zehose hori erabiltzeko. Bale, perfecto. Zuek, ez hartu nire entzenu dako zuela. Bale. Hartu. Lezaude? Bai. 5 minutu geroago. Pastiak ondo egiten dira ez Mariak. Pastiak ondo funtzionatzen dute. Eureka, lortu dugu! Kaixo, ni Ainere naiz. Ni Malen. Miren! Eta ni Helene. Eta ni Ane. Eta guk aukeratutako emakumea... Janire Mariano! Janire, 1985ean jaio zen, Antzolan, bere aitona eta amonaren etxean. Han urte bat igaro zuen. Handik, Azpeitiako aitona eta amonaren etxera joan zen bizitzera beste urte betez. Gero, gurasoen lanagatik, Ondarrora joan ziren bizitzera. Han, Zubizar ikastolan ikasi zuen. Janire, 12 urte ingurukin etorri izan Bergarara bizitzera. Eta orduan, hasi izan pentsatzen zientzialari izatea nahi zebala. Eta bere burua indako galderen erantzuna topatzen hasi izan. Kimika lizentziatura Leioan ikasi zuen, baina azkenen urtea Finlandian. Gero, Madrilen fitoterapia ikasi zuen. Toledon urte batez farmazeutika baten egon zen. Bartzelonan, 5 urtez medikuntza karrera bat etara zuen, eta azkenik zientzia mundura itzuli zen. Unezen eta laboratorioan itxen daulan. Bere bizitza guztia zientziari lotuta egon delako. Eta bai,
bere laboratorio propioa dauka etxian. Eta kosmetiko marka bat du, Ibulia. Txikitatik zientzialari izatea nahi zuen. Gurasoen babesa eduki du eta bizitza nomada bat eduki du txikitatik. Eta esan dezakegu ere emakume oso trebea dela. Gu bai zortedunak, Janirekin egoteko aukera izan dugu. Ebello Neokon Ego Afrikan jaio zen, 1951ko urriak 20an. Tebelloren historioa horrela hasi zen. Zure aiton eta monarekin bizitzera joan beharko zen. Azken maite zaitut ama faltan botatzen zaitut. Nik ere Tebello. Urte batzuk geroago... Kaixo, mama. Kaixo, zulo. Oso ondo. Kalera joango naiz. Agur. Agur. Begira, mama. Tebello joko. Ireki. Lesotzoko unibertsitatean hartu zaituzte. Benetan, asko posten naiz. Hurrengo egunean... Kaixo, klase. Gaur ikasle berri bat etorri da. Sartu. Kaixo. Tebello naiz. Geroz eta jakin min handiagoa zuen zientziaren inguruan. Tebello. Kimikako eta biologiko titula lortu duzu. Zorionak. Mila esker. Azkenean, mama. Titula lortu dut. Asko posten naiz mentzio. Minbiziaren inguruan ikerketak egiten hasi zen. Minbizia ahalik eta azkarren detektatzeko modu seguruan tratatzeko eta kimioterapiaren ondorioak gutxitzeko. Azkenean lortu dut, minbizia duen jendeari lagunduko diot. Kaixo, minbiziaren lotuta berriak egiten dituzte. Bai, noski. Zer balio du? 5 euro. Gaur egun fotokimioterapia ikertzen jarraitzen dut. Minbizia duen jendeari laguntzen. Bueno, presa dugunez eta aurrera egiteko sari banaketa egingo dugu, bai. Esan dizudan bezala, 3 sari egongo dira. Historiako emakume zientzialaria ikustarazteagatik lortutako saria, Jumangi taldearentzat. Saria, Miguel Altunako Oiana Garmendiaren eskutik. Jumangi. Igual, jarri horrean. Jarri. Urrengo saria, emakume zientzialari arrazaliziatu ikusgarritasuna emateagatik, gero argazkia eko dugu. Zientzialariak munduan taldearentzat eta zientzialari eroarentzat saria izango da. Saria Mamaduk Dankadankaren eskutik jasoko du. Igo! Jarri egon. Zuez zeintzu zate, zientzialari, eroak, zientzialari munduan.
Orduan, zientzialaria erorentzat. Bi talde, Bai. Gero berriro igo, argazki egiteko. Bai? Oso ondo, zorionak. Bueno, pues listo, bai. Vale. Oso ondo. Vale. Gero berriro igo, Eta bertako emakume zientzialariak bisibilizatzeagatik, Marizema etorkizuna eta zientziarako bidean taldentzat. Talde hau, sari hau, laboratorioneko zinegotzia dan Ainhoa Letek emango digu. Venga, pasa, ahorra. Bai. Lengua dago, labri. Bat falta da. Artu, venga. Pero, ez dakititzen batzuk. Bueno, listo, Zorionak. Zorionak denoi. Gero nahi badezue orain denok igo eta argazki bat egin dezakegu. Emakume ingenieriak eta guztiak hemen daudenez. You thinking, leave that on record spinning. You feel the rhythm going. Legs ain't got time to lay low. Your knees are bending, so it's time to get up and let go. Hey, mama, how is it going? Can see your body moving. Don't leave the party dying. Keep booty shaking, you know your head has no right to say no. Tonight it's ready, set, go. Baby, can you move around the rhythm so we can get with and jump around and upwards and down, down, body, body, coming with the super hottie, let's go. No slow, hell no, baby, can you move around the rhythm cause you know we're living in the fast lane, speed up, it ain't no game, just turn up all the beams when I come upon the scene. You thinking that good old sound is ringing? They don't know what they're missing. Legs ain't got time to lay low. Your knees are bending, so it's time to get up and let go. Hey, brother, listen, stay